Aze oroitzapenak. Aditza, lehen aldiko aditz aspektua. Kaixo, zer moduz, ondo ezta? Gaur oroitzapenak kontatuko dituzu. Hasteko, nire txikitako kontu bat kontatuko dizut. Lehen, urtero joaten nintzen herriko txotxongilo topaketetara. Behin, antzezlan bat ikusten ari ginen, aur pila bat isilik eta bat-batean dragoi bat atera zuten. Izututa eta txundituta geratu ginen. Zuk zen oroitzapen berezi gogoratzen duzu. Olaia eta Peio senpereko lakuan daude. Eta herri urratseko oroitzapenak gogoratu ditu Olaiak. Ai, ama, herri urrats, haze oroitzapenak. Ze oroitzapen? Laku honetan eman nuen nire lehen biziko musua. Ze esaten ari zara? Bai, hortxe bertan, uraren ertzean. Nola gertatu zen? Kontatu. Kuadrillako lagun batzuk etorri ginen egun pasa. Berritxarrak taldearen kontzertua ikustera joan ginen. Berritxarrak, ze ona. Lehen aldian gertatutako ekintzak kontatzean, aditzaren aspektuak kontuan izan behar dugu. Aditzaren aspektuak ekintzari buruzko informazioa ematen digu. Ekintza bukatuta baldin badago, lehen aldi burutua erabiliko dugu. Izututa eta txundituta geratu ginen. Ohiko ekintza bati buruz hitz egiteko lehen aldi ez burutua erabiliko dugu. Urtero joaten nintzen herriko txotxongilo topaketetara. Eta unean bertan gertatu zen ekintza bat aipatzeko lehen aldi puntukaria erabiltzen dugu. Antzezlan bat ikusten ari ginen, aur pila bat isilik. Hiru kasuetan jakina aditz laguntzailea lehen aldian jarriko dugu. Eta aditz nagusiak ze kasu marka hartzen duen pentsatu beharko dugu. Lehen aldi burutuan aditz nagusiak ez du kasu markarik hartzen. Beraz, izututa eta txundituta geratu ginen. Lehen aldi ez burutuan aditz nagusiak ten edo tzen marka hartzen du. Urtero joaten nintzen herriko txotxongilo topaketetara. Eta lehen aldi puntukarian tenari edo tzenari marka erabiliko dugu. Antzezlan bat ikusten ari ginen aur pila bat isilik. Emango ditugu lehen aldian. Gaur izututa eta txundituta geratu gara. Egun hartan, izututa eta txundituta geratu ginen. Orain, urtero joaten naiz herriko txotxongilo topaketetara. Lehen, urtero joaten nintzen herriko txotxongilo topaketetara. Une honetan antzezlan bat ikusten ari gara aur pila bat isilik. Une hartan antzezlan bat ikusten ari ginen aur pila bat isilik. Orain aukeratu aditz egokia. Lehenengoa, laku honetan ematen nuen nire lehenbiziko musua. Ala, laku honetan eman nuen nire lehenbiziko musua. Hori da, laku honetan eman nuen nire lehenbiziko musua. Bigarrena, kontzertua ikusten ari ziren eta euria hasi zuen. Ala, kontzertua ikusiko zuten eta euria hasi zuen. Bai, kontzertua ikusten ari ziren eta euria hasi zuen. Eta azkena, lagun batzuk urtero etortzen ginen hondartza honetara.
ala lagun batzuk urtero etorri ginen hondartza honetara? Hori da, lagun batzuk urtero etortzen ginen hondartza honetara. Aditz aspektua, burutua, ez burutua edo ohiturazkoa, eta puntukaria. Aspektu marka aditz nagusiak eta lehen aldian aditz laguntzailea. Ondo ibili, agur!